Saioa iraola, urkiola dugu hemen, alboan, saioa leitzarra da, Nafarra, eta Bilgune Feministako kidea. Eta oraintxu arte, bertako koordinazio taldeko kidea, eta bozera maile lanak ere egiten ibili da. Eta bueno, orain oporretan dago. Bueno, saioari bereziki eskatu genion Bilboko jardunaldi hauetarako hain zuzen gai honen bueltan zerbait ia prestatzera ausartuko litzatekeen, ezta? Alegia, emakumeak eta euskara zein da horren historia edo zein da horren genealogia edo genealogia bat edo historia bat, ezta? Nik uste dute jende diferenteok geure hitzalditan beti aipatzen dugula, hor badago historia bat, badago lotura bat hizkuntzarekin, bueno, esaten dugu, baina ez dakigu zehazki zein den genealogia hori, ez da? Eta seguro eski gaur arte, ba neurri batean emakumeak eta euskera horrela planteatuta egiteko zegoen, ez da? Beste eremu batzuetan genealogia egin izan da, ez? Emakumeak eta bertzaletasuna eta bestelakoak egin izan dira, edo gutxienez abiatu dira, baina seguro eski, bueno, han eta hemen norbaitek zerbait esan, baina horrela norbaitek hartu eta aztertu edo azterketa bat egin eta genealogia bat proposatzea ba lehen aldia da. Eta bueno, alde horretatik asko eskertzen digu saioari, ze ikaragarrezko lan hartu du utxetik horrelako zerbait egitea, ezta? Bueno, eta zergatik genealogia bat? Bueno, badakizue feminismoak bere ardatzeko lanetako bat dela memoria berreskuratzea, historia berriraztea, eta nolabait emakumeek egindako historia hori zein izan den, ba, gaur egunera ekartzea, ba, historia ofizialak eta unibertsalak, ba, beti gizonezkoen historia kontatu dutelako, ez? Horregatik da importantea genealogia horiek egitea, bueno, ba, gure aurretik beste inor izan delako, hori argi dago, eta nola oala, bueno, gu iritsi gara ona, ba, beste inor atzetik ba, egondalako, ez da? Emakumeak eta euskara genealogia feminista bat, ikuste duzuen bezala, genealogia bat da, agian gehiago ere egon daitezke, eta genealogia feminista bada, alegia, saioa, bere begira da, posizio horretatik egiten du. Eta, bueno, bautziko zaituztet berarekin, eta, bueno, uste dut lujo badela, ba, saioa gaurko hitzaldia bantolatu izana, eta guk luxua ukitzea lehen aldiz entzutekoa. Bueno, kaixo eta arratsaldeon. Eskerrik asko lore egindako aurkezpenagatik. Egia esan erronka erresa etzinen jarri mai gainen, baina bueno, eutsi diot eta ber. Zuk esan bezala, memoria bada erresistentzia praktika bat, baina ez bakarrik igual errelato ofiziale kontutan hartu ez duen hori barnebiltzeko saiakeragatik, baizik eta bada nolabait gaur egun garena, ez, eta etorkizunean izango garen horren arteko jokun sartzen delako. Feministok, ba bai, sujetuak, harremanak edota iruditegi berriak sortzeko etengabeko aleginen gabiltze, askotan izendatzeak soilik sortzen duen beldur hori kendu, ez, eta ahanzturari galgai hartzeko, eta gaur egun bizi ditugun errealitateak eta esangurak ulertzeko ere ezinbestekoa da guretzat ariketa hori, hau da, atzokoa ezagutzea, aitortzea, bueno, ulertzea eta aitortzea. Hortatik, ikuspegi hortatik sortu dut gaurko hitzartze hau, euskera eta emakumea genealogia feminista bat, jarri genion izenburu. Eta bertan saiatu nahi zain bat ari mutur elementu josten aleginduko naiz, baina helburutan sakondu aurretik eta hitzaldin egitura pixkat azaldu aurretik adierazi nahiko nuke emakumezariko naizela, atzoko komunitate femeninoez eta gaurko komunitate feministez, eta emakume izendatutako ez, baino aleginduko naiz ere hizkuntza eta sujetuaren arteko ba joskura hortan nolabait subertsio edo eraldaketa oiuk, kantuk, hitzak josten. Horregatik hiru zati izango ditu
hitzartzek alde batetik genealogia feministetan barrena izenburu jarri diotena, eta bertan, bueno, hainbat ekarpen jaso ditut, ez, nire aukeraren arabera sortutakoak, bai, eta bertan aukeratzeko garaien irizpide izan ditut alde batetik genero zapalkuntzaren aurkako alegina edo nahi adierazten duten ekintzak, bersoak, abestik izatea, komunitate femenino baten ordezkari edo komunitate femenino batek sortuk, eta hortaz aparte ba, euskera komunikaziorako eta aldarrikapenerako lanabese izatea. Bigarren atal baten azertu dut gehiago mugimendu feminista, feminismoa eta euskeraren arteko elkarguneak, eztabaidak, bidegurutzeak, gatazkak, erronkak eta azkenik hainbat ondorio. Bai, Loreak ongi esan bezala, nire begiradatik osatu dut gaurkoa, jasotako hitzek arilkatuz eraiki dut, eta hortarako erabili ditut hitzak, kantuak, bizipenak, irakurketak, idatzik eta elkarrizketak. Horregatik ez nuke hasi nahi eskerrak eman gabe, zuri Lorea gonbidapen hau itxagatik, eta baita ere, bai Maite, Pilon, Miren, Edur, Iratxe, Zurine, Amaia, Koni, Luciana, Idoia eta Katxalini eskerrak, ba, beraiek ere gai honen ingurun ba, denbora eskaini duelako, nerekin hitz egiten, eta idatzitakoak irakurtzen. Eta hortaz, hiru galdera hauei erantzuten saiatuko naiz. Eta lehenengo galdera da nola heldu gara onaino, eta hori da pixkoat Loreak aipatzen ziena, gaur egun nahi ez, euskalduntasuna eta feminismoaz, baina zei bilbide izan dugu, eta hortaz aparte gehitu dizkiot gaur egun nola ari garen, eta aurrera begira nondik noruntz jo beharko ginuken, edo pixkoat osatze aldea. Eta nola heldu gara honaino galdera horri erantzuteko aurreneko galdera, bigarren galdera bat sortzen zitzaien da nondik hasten naiz. Non bilatzet, zenekin hitz egitet, ze irakurtzet. Eta bueno, zorionez, irakurri nun argian, Emilia Lasturkoaren Eresiaren inguruko erreportaje bat, orain dela denboratxo bat, eta esan onbida, berriz irakurriko dut, aber ze sortzen diten, eta erabaki dut, hemendik hasiko naiz. Orduan, genealogien barrena, feministen barrena joanaz, 15. mendera ingo usalto, lehenengo eta alau proposatzen zuet bidai bat bezala, bidai bat izatea, eta lehenengo geldialdie Eresia hontan ingo du, ezakit behar bada gehienak ezagutuko duzue, eta bueno, hemen jasoa dago, internetene bada, orduan tartea balin baduzue irakurri, guain misaiatuko naiz laburpen txiki bat itzen. Eta bueno, Eresiak zertzien, ez? Hau da, Erdiaroko euskal hileta kantak zien Eresiak, normalen garaiko jauntxuen mundun nolabait egoera bitxitan hiltzen ziren pertsonen ingurukun abesten zituen gehienetan emakumeek, eta aizpek, arrebak barkatu izan ohi ziren, eta herri-zerri biltzen ziren Eresiak abesten, eta kasu honetan Miliaren aizpak aipatzen du Eresia hontan sagarrerrea eta ardo gorria aipatzen ditu lurrotza eta gainean harria, hau da, egoeraren zorigaitza transmititzeko, eta bertan Milia hiltzen da, erditu eta hiltzen da, eta bertan kontatzen du nola bere senarrak, Peru Gartzia zenak, bera Lasturkoa izan arren Milia ezkontzen da Arrasatera, nola bere bizitza harreman sexu afektiboan etzun ongi tratatzen. Bai, orduan bertan salatzen du emakumeen aurkako indarkeria, baina horrez gain aipatzen ditu ere
bai Oianda Gabiolako edo baita ere Maria Baldako izan ziela garai hartan Arrasaten ereilako beste bi emakumek. Aipatzen ditu Miliaren aizpak bere aizparen hileta eresi hontan, ez? Eta eresia honi lotuta bai Itxaro Bordak aipatzen zuen nola kantu hontan o eresia hontan emakumeen aurkako indarkeria salatzeaz gain dena da, zeukela, ez? Alde batetik tragedia, beste alde batetik traditza edo traizioa, aizpen arteko elkartasuna, klase borrokaren aztarna eta epikotasuna ritua. Eta horren ondoren Itxaro Bordak berak idatzi zuen olerki bat izena dona Milia Lasturko Revisited, eta hau jarriko izuet nolabait bere omenez, Miliaren omenez Itxaro Bordak sortutako olerki musikatu gara. Hauxe izan da bidai hontan lehenengo geldiunea, maiteko hagu, Milia. Eta garai hortan zein zen testu inguru, 15. mendea Euskal Herrin, eta hain justu ere orduko hartan Bizkaiko Foru Zaharrek 1942an debeku bat onartu zuen. Eta debeku izan zen profazadorei improvisatzea debekatzea. Eta kasu kontutan hartuta orduan ere emakumeak kantuan egiten ziela batez ere eresiak abesten, nolabait ukatu zien emakumei eta oroar herritarrei improvisatzea. Eta hau bertsolaritzaren bilakara genero ikuspegitik landu duten infografian agertzen den datu bada, eta bertan aipatzen da Bizkaiko Foruek aipatzen zuten zehazki, ez, lotxagabe eta bazter nahaste izateagatik eta libelo sutzaien tankerako koplak eta kantak asmatzeagatik debekatzea erabaki zutela, ez, ondoren hainbeste aldarrikatu izan dien Bizkaiko Foruak. Eta garai hortan ere galdetuz nere buruiez, eta ze garai zenue, eta Euskal Herrin zein zen emakumeen egoera, herritarrena, eta burura datozkit Zugarra Murdin eta Baiaran Sorgintza Jo eta auzipetutako 300 herritarrak edo Logroñoko epaiketan eraildako 12 herrikidek. Hau da, zein izan zen ere, ez, Europa osoan zabaldu zen sorgin eizorren helburu ez zein izan zen. Eta azkenen bi
sorgingoiza Europan, baina horren ondotik abiabialaren aurkako genozidioa gertatzen da. Eta alde batetik erlijio kristaua eta gaztelania, ez, bi tresna nagusi izan ziren. Ta batak bestekin lotureik bai aldauke. Eta nik esango nuke baietz. Hau da, horra azten da nolabait modernitatearen sustraiek errotzen azten die. Arrazoiaren, eskubideen eta askatasunaren, ez, Europa zar berri bat, azten da sustraitzen. Eta bertan, hitzarmen sozial berri bat ezarri nahi da. Eta hitzarmen horri lotuta, azkenen, arautu nahi die, izateko, eoteko, pentsatzeko eta ekiteko modu ezberdinek. Eta horri iruditza zaitere hizkuntzarenak eta sexu genero zapalkuntzarenak ere ba, oso lotuta zeudela, hau da, eragin zuela horretan ere. Hau zen pixkat, garai hori 15, 16. Mendea, eta ba, lasturko miliaren eresia honen ondotik pasako ga bigarren geldialdira eta izango da 17. Mendera. Pentsatzen dut Vicenta Mugel ba, ikasi du eta irakurri du, ez? Nolabait bere izan zen literatura inprimatuan euskeraz argitaratu zuen lehen emakumea. Eta hortaz idatzizko hitzak plaza publikoa hartzen duen lehenengo momentu da Euskal Herrin, ordura arte ba, eskuizkribuak, eskuz-esku igarotzen zien, baino bera kontziente zen plaza publikoa, espazio publikoa hartuko zutela bere hitzek eta kasu ipuño honak liburuaren itzulpena intzun berak, baino ekarriko dut gogora bere hitzaurrea. Bere hitzaurrean aipatzen dolako ordungo emakumen egoera errealitatea zein zen eta bera ze kontziente zen emakume idazle batek liburu bat argitaratzeak ze suposatuko zuen bertako herritarrengan, Euskal Herri irakurleengan. Ta berak hauxe dio, zatitxo bada. Badakit entzunaz beste gabe neskatx gazte baten izena dagoela itxasirik liburutxo honen aurrean. Jardungo dutela sinuka ez gutxik diotela beren artean. Inoren lumaz jantzi nahi duela bela txikiak. Hau da, besteen beharrak hartu nahi dituela neretzat. Ez dagokiola neskatxa bati bururik hautsitzea liburugintzan. Asko duela gorua naiz jostorratza zuzen erabiltzea. Nola nik sinisaraziko diet askori euskeratu ditudala erdaldun jakitunak argitaratu dituzten ipuiak. Nolako arrotasuna berriz latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea. Horretarako behar litzake jakitea euskera, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak. Zein gauza sinesgaitzan eskatxa batengan. Eta bigarren zati hau. Deritzat, entzuten nagoela mutiltxo neskatxo eta nekazari askoren farra eta algara gozoak irakurri edo aitua zipui honek. Ta nola geroenean isildu eta harrituta bezala geldituko diran ipuiaren ondoren adigarriak ikusirik. Hau da, beraia aurreatzen da, bertako herritarrek irakurleek ingo dituzten kritiketara, ez? Eta kontutan hartu behar da Vicenta Mogeli bere osabak erakutsi ziola euskeraz, gazteleraz eta latinez eta klase altuko kide emakume bat izan zela. Baino, ba nolabait hor ikusi genezake zein zen ordungo errealitatea eta berak ze kontzientzia zuen espazio publikoan emakume batek liburu bat argitaratzek ze suposatuko luken. Hirugarren geldialdie, inau 18. Menden, eta Aztuak argitara emakumeak bertxotan kantuan jarri diote izenburu, eta aukeratu dut nire herrin ba, mendez mende jaso den arroz nabar bat. Arroz nabarrak ziren bertso kanturako kantamodu bat ziren, normalen hartazuriketan abesten zienak, eta
molde ezagunetan oinarritu zabesten zien, baino ba, kantatzen zuen horrek gehitzen zion puxke bat, eta beste gehitzen zion beste puxke bat, ez? Ola sortu die, eta ola jaso ditu, eta batez ere emakumen ahotik jaso die, eta jarri nien dizuet entzuteko, eta izenburua leitzen mutil finik ez. Dantza pelikula ikusi balin baduzue, momentu hontan agertzen dien emakumeek abesten nahi die, eta bertan abesten due Arros Navarrau. Kasu hontan... Aurren egirezazu leiotik atarine, aber mutil horiek joan ote dire, ez horre sari begine kargero landan barrena igaro dire nik aritzia dedanez leitzan mutil finik ez engainatzen zaituzte jola sederrez ongi mintzatzen dire itze zala zaiuztela erreko bela urotzez. Bueno, Arros Navarrontan kontatzen digu pixkoat emakumek abesten du hau nola baita ordungo normalen amodiozko kontuk lantzen zituen Arros Navarrek, eta bertan kontatzen du ba ordungo ez, emakume eta gizonen arteko harremanaz ba, leitzen mutil finik ez zela garai hartan. Oain ez dakit, baina garai hartan ez. Eta hau ekarri nahi izan dute gogora ikusteko gure kantu gintzan eta zehazki bertso gintzaren jatorrin ere emakume gure lekue izan dula. Eta horren erakusle ere, eta balena aipatu duten infografian, bertsolaritzaren bilakaera genero ikuspegitik infografian ere jaso ditue 18. mendeko bertsolarik, ez? Eta gaur karri nahi izan ditut ere ba, genealogia ontara. Santxa Ortiz, Gabriela Loitegi, Xenpelar eta Aina de Abru. Eta urrengo bidaien, ba, 20. mendera salto handixegoa, da, hor. Baina 20. mendera inegu salto, eta bertan ez nun ba, genealogia honetan aipatu gabe utzi nahi emakume abertzalen batza, eta bertan sortu zien hainbat arrakala. 20. menden aurreneko urteetan, ba, bueno, nazioarteko mugimendu sufragistan oi hartzunek aiatzen hasi ziren, Euskal Herrira, Euskadira ordun. Eta 1906 argitaratu zen Aberri egunkarin lehenengo aldiz emakumei zuzendutako artikulu bat, non bultzatzen zitzaion politika gintzan aritzea. Beti ere ezitzailearen leku hortatik eta ez politika aktiboa itxeko ze hortatiko ian aurkizari hartutako esaldie da. Eta bertan, bueno, emakume abertzalen batzaz ez dut gehiegi sakonduko, baina bueno, bai aipatzea, ba, erakunde honen helburu ez izan zela abertzaletasun katolikoa babestea, hedatzea, eta bertan, ba, nolabait emakume abertzalen batza sortzen da helburu hoien zerbitzura edo esan genezake, baina egia da emakumeen parte hartze politikoa handia sustatu zula, eta hor iritsi zen izatea 25.000 bazkide, eta horrek erakusten dio, bueno, ba, eukizula nolabait emakumeak bultzatu zitula ba, ekintzaietzara. Baina beti ere, ba, nolabait emakume kategoria definitzeko orduan bi kontzeptu giltzarri zeuden, ez? Alde batetik fede katolikoa, beste alde batetik abertzaletasuna, eta amaren figuraren emakume ama, eta euskeraren gordailu eta zaintzaile izatearena.
baino ba leku guztietan bezala ba aitzetan arrakalak sortuz gaude gu hemen, ez? Orduan, bueno, ba ekarri nahi izan ditut alde batetik Julia Fernández Zabaleta, bera maistra nazionalista euskalduna izan zen eta emakumeen eskubidek eta euskal kulturarenak aldarrikatu zitun. Orduko hartan Nafarroan 22 bat elkarte zeuden, emakume abertzaleen batzarenak, eta batez ere lau hartatz lantzen zituen, ez? Gaztetxoekin batea folklorea lantzea, aurrentzako jaialdik antolatzea, euskeraren aldeko elkartasun jarduerak, jarduera politikoa eta irakaskuntza. Irakaskuntza asko, emakume abertzaleen batzako kide asko maistrak izan ziren. Eta ba, Julia izan zen sustatzaileetako nagusienetako bat Iruñako lehenengo euskal eskola sortzea 1931an. Eta baina berak etzun nahikotzat jotzen ba, euskal nazionalismoak emakumei ematen zieten paperakin, ez? Izan zela gerra aurreko euskal nazionalismoak ba, sustatu zuen emakumeak etxetan edo baserritan egotea, familiaren balioak ordetzea eta belaunaldiei horiek transmititzea. Hoi izan zen nagusiki, baina berak aldarrikatu zitun ba, emakumen etorkizunari eta emakumen eskubiden aldeko aldarrikatzaile sutsu bat izan zen, eta horre 1924an hitzaldi bat eman zuen, eta Josutxuekak bildu zitun ba, jaso zitun bertan landutako ideia nagusik, eta alde batetik aldarrikatu zuen emakumentzako hezkuntza lanerako sarbidea, emakumeek ez zutela zertan noiz ezkondu horri itxoitzenen beharrik, beraien bizitza autonomoak eduki behar zituztela, sostengu independentzia ekonomikoa aldarrikatu zuen ere, hau da ordurako eta Euskal Herrirako oso idea berritzaiek eta apurtzaiek izan ziren. Eta bigarrena, ba, oain dela gutxi, oain dela pare bat aste, Urolakostako hitzan agertutako albiste bat izan da, Miren Etxabe Aldai Labuxoren ingurun idatzie, bere familiako kide batek idatzie, bera Zarautzen jaio zen, 1904an, eta emakume abertzalen batzako lehendakari izan zen Zarautzen, baina hortaz aparte izan zen kulturgintzan sutsuki aritutako emakume bat, lehenengo euskal jaien animatzaile talde neon zen Zarautzen, idatzi zuen zorionaren iturria gizonak nondu, hitzaldi bat eman zuen, Homenaje de la mujer al euskera ere hitzaldi bat ere eman zuen, eta bueno, bertsozale amorratu ere izan zen, baino azpimarratu zen zuen erreportaje hortan bere senide horrek, ba, nolabait euskeraren eta abertzaletasunaren aldeko autu eta borroka itxez gain, ba, orduan emakumen berdintasuna eta emakumen eskubideak aldarrikatu zitula, ba, eta bere antzezlanetan ba, horiek proposatzen zitula. Orduan, nik galdetzen nionez, nire burui, emakume abertzalen batza eta garaiko testu inguru horrek ba, ze eragin eukizun, ez? Feminismoakin ze lotura eukizun. Eta bueno, ba, bai ikusi genezake, Euskal Herrian ba, feminismoaren eragine berankorragoa izan zela, berandutxegoa izan zela, batez ere ba, bai euskaldasunean eta baita ere euskal kulturan, besteak beste ba, momentu hortan abertzaletasunaren diskurso hegemonikoak bere intzitulako ordun egon zitezken bestelako diskurso sozial eta kulturalak, hau da bere honea ekarri zitulako, ez? Eta baino ze eragin euskalgintzan eta feminismoan, ba hor jasot Iratxe Retolazakin inun izketaldi bateko esaldi bat, non berak aipatzen duen soka bat egon badaola, soka bat, eta emakume horik ez gerra aurretik jardun zuen emakume abertzalen batzan, ondotik gerra ondoren
berrogeita hamargarren hamarkadan jada etzeon emakume abertzale matza, baina horietako asko maistra zien, ordun etxe eskolak sortu zituen, eta transmisio hortan bide bat egon zela. Gero ja 60ko hamarkadan adibidez, berak aipatzen zien euskal hiztundean, Donostiko antzerki taldean, ondotik ez doka Mairun edo Jarrai antzerki taldean, bertako emakumeekin hitz eginda, beraiek bai zituztela aitzindari edo erreferentziatzat beraien inguruan emakume abertzalen batzan aritutako emakumeak bai izan ziela beraien erreferentziak, ez? Orduan, bueno, alde horretatik soka hori egon bazeola dio esaten zien Retolazak. Hogeigarren mendek geldialdi berdinen maistrak aipatu nahiko nituzke, aldaketa handi bat eragin zuelako, ez, emakumeen alfabetatzean, nolabait hezkuntzan sartuko die emakumeek, eta euskalduntasuna, abertzaletasuna eta katolizismoa balio nagusi izan zituzten arren, transmisio horretan gordailu garrantzitsuk izan zielako. Eta aurreko, hori da, 2018 berrian Elbira Zipitrean inguruko artikulu bat, erreportaje bat argitaratu zuen, eta bertan jasotzen zen, da hau asko gustatu zaitez, piztu zituen Zipitreagatik aida su batzuk, jakingabe su horiek pizten ari zela, baina su horiek egosi zuten beste realitate berri bat, testu inguru sozial politikoa aldatzen ari zelako, eta behar bada ez zuen ikusi hori dela hezkuntzaren alderdirik eder rena. Ez, eta nik uste dut leku ezberdinetan, garai ezberdinetan piztutako su txikioik beste su handigo batzuk ere sortu dituztela. Eta garai hartako 20. mendeko emakume abertzale eta euskaltzale katoliko hoien jardunbideak ze ondorio eduki zituen, ez? Alde batetik esango nuke kontraesanetan dantzan ibili ziela. Kontraesanetan dantzan ze alde batetik defendatzen zuen emakumeari ordura arte, ez? Ezartzen zitzaion rola, esan genezake, etxean egotea, balioak transmisioa, euskararen gordailu eta guztioi, baina beste alde batetik apurtzen nahi zien ordura arteko emakumearen irudi tradizionalakin, ze plazak hartzen zituen, mitinek ematen zituen, eta ordun lehenengo aldiz plazan emakumek agertuko die euskaraz diskurtsoak ematen, prentxan idazten, literatura idatziko du, ez? Ordun azkenen eredu ere bilakatzen dira hamarkada batzuk gehiago gero ondoren etorriko dien antzat, eta euskalgintzan ikuspegitik adibidez, emakumeek sujetu politiko garrantzitsu izan ziren euskalgintzan garai hortan. Naiz eta tentsio hori beti onden, ez? Zuekin kultura, ez? Kultura eta politika bereizteko da on joera historiko horri lotuta, bai zeon hori, ez? Eta hori ezin daukate, da zuekin kultura eta gukin gou politika, guk erabakiko gou, eta bai dikotomia hori ordun ere bazeon, bai. Eta naiz eta beraie genero aldetik igual ez kuestionatu itxe nahi zien, eta kontraesan horrek ondoren ere ekarriko ditu beste arrakala eta beste proposamen batzuk edo zu txiki handigo batzuk. Eta 20. mendeari lotuta ere, aipatu nahiko nuke euskalgintzan aritutako emakumeak asko eta asko izan diela, irakasle, eta euskararen aldeko egunak, festak, hau da hizkuntzaren mantentze hortan, da hizkuntzaren aldeko borrokan sujetu garrantzitsuak izan galako. Eta bidai hontan bukatze aldea, 20. menden ere literatura, musikan eta artean ere aritu gara emakumeok. Eta hemen, hau aixkarren pasako dut, hau oinarritu nez gure genealogia feministak emaginek argitaratu zuen liburun, kontakizun ontarako, eta hor alde batetik, komunitate literario femeninotik feministara hainbat ekimen,
Ba, hemen jaso ditot, besteik gabe entzun ditzaun, ez, askotan igual ez ditu ez da entzun erein, ba, Mari Vivos antzerki talde, adibidez, orain dela 35 urte Azparnen sortu zen, martxoaren 8ro, urtero egiten zuen emakumeen eskubideen inguruko antzerki bat, eta euskeraz, gero Jakinek antolatutako euskal literaturaren 3. Asten, 87, emakumea eta literatura izan zituen izpide, eta hitzaldioik izan ziren edo bueno, behintzat liburu nola jasotzen da aintzindari euskal literaturan genero ikasketak edo genero ikuspegia ulantzeko abia puntu izan ziela, hemen materiala argazkitsua. Eta ondotik ere, ba, emakume idazleen lantaldea sortu zela 89, eta gero ja 21. Mendean, ba, eskolastika, irakurle taldeak, sareinak, ez horren ondia hainbat ekimen, musika ekimen feministak ere bai, ondie, ba, trikipunk, tarratada, aurrekoan kide batek bialdu ziela tarratadan hemen aldizkariko zea. Abesten zituen batzutik emakumeak, bueno, hainbat abesti jardunaldi feministetan eta beste hainbat ekimenetan, eta gero Emarrok, Emefest, bueno, ondia hainbat ekimen, eta ba, aipatu nahiko nuke ere, ba, 80ko hamarkadatik markatu, 80ko hamarkadatik ez bertsogintzan izandako ba, bilakaera eta zorionez ba, jaso da, eta ba, genero ikuspegitik ez, indien lan, ba, berrikin den lan honek ere argiki erakusten dio emakumeek aritu gala bertxotan, eta gainea horrez gain feminismotik bertxolaritzari pluraltasun bat nahatxikitu diogula. Umorea, bertxo, paisaia, publikoa, diskursoa eta gaietan izandako eragin eta ekarpena ba, ikaragarri izan da, eta bertan infografian jasotzen den bi bertxok jaso ditot, 83koa gutxi gora bera estitxu arozenak adierazizun hori, ez, hau da, erakutsiko du, ba, bersolaritza barrabilekin zerikusirik ez duela, eta hor nolabait maigaineratzen, ba, ba, ze garrantzi ez euken, eta dauken gaur egun ere, ba, bai emakumeen parte hartzea bultzatzea, zein feminismotik lantzea, eta bilakaera honen nolabait, ba, hori ikusteko, ba, Maialen Lujanbiok 2017 emiribia, bueno, ba, botatako bertso honek ikusten da, ba, nola edukietan ikuspegi aldetik, ba, ikaragarrizko bilakaera izan donez, orain dela urte batzuk holako bertsoa kantatzea, ba, ezinezkoa izango zen, orain arte inden lan guztioi inez balitz. Eta hone arte, ba, genealogien errepasoa, hok die hainbat jaso ditoten hainbat ekarpen, eta noski, ba, gehiago egongo die, eta soituko hitz egiten, da beste hitzaldi baten, oan o hemen, hoitaz hitz egiten, baina guain sartuko ga mugimendu feminista, feminismoa eta euskeran, genealogian azkeneko zea bat, bideotxo bat utziko dut atalontarako, baina, bueno, ba, pixkoa kokatzeagatik mugimendu feminista, ba, nolabait, ba, bai, abertzaletasunak, frankismoan aurkako borrokak, eta baita ere euskera bizi berritzeko mugimenduk indarra hartuko due, ba, 70. Hamarkadan, batez ere Ipar Euskal Herrin, hegoaldeko egoera beste bat zelako, eta 70ko hamarkada hortan, 70ren, ba, emakume askok hasiko die parte hartzen, ba, herri borroka ezberdinetan, ez, abertzaletasunean, kulturgintzan, euskalgintzan, eta pixkanaka ere, ba, modu autonomoan antolatzeko premia sentituko due hainbat emakumeek. Eta testu inguru hortan, ba, 68ko maiatza pasaberri, lehenengo mundu gerrak ere sortutako etxipen horri aurre iteko, ba, mugimendu ezkertiarrak sortzen hasten die, eta, ba, Ipar Euskal Herrin sortzen da, ba, hor lehenengo azik gukor kokatzen ditu mugimenduarenak, eta Baiona eta ingurutan asko zien ikaslek, beste asko zien langilek, beste asko batez ere, ba, mugimendua abertzalean eta euskal mugimenduan aritutako emakume militantek zien, eta nolabait,
ba, sentitzen zutenak ordura arte etzela aintzat, hau da nolabait, klase zapalkuntzak hartzen zula askotan dena, edo nazio zapalkuntzak hartzen zula dena. Eta etzela, ez, sexu genero zapalkuntzara etzela nolabait ez zitzaiola ematen, eman behar zitzaion garrantzien mugimendu eta kolektiboetan. Orduan, azten die sortzen, emakumen kolektibo feministak eta orduko hartan ba, sortu ziren emazteek iraultzen, Euskal Emaztea bere askatasunaren alde, Euskal Herriko Emaztea Bertzalen kolektiboa eta beste hainbat. Eta hor ere kokatzen du 1974en Euskal Emazten panfletoa izan zen idatzi bat sortu zuena EEBA-koak sustatuta eta hor nazio eta bueno, jendarte askapenerako borroka edukiez patriarkalez hola aipatzen zuten hornitzea izan zuen helburu eta hortatik nolabait sortzen da zapalkuntza hirukoitzaren ideologia hasten da garatzen hau da gu zapalduta gaude emakume bezala euskaldun bezala eta langile bezala, ez ikuspegi hori ja ordurako, ez? Ba beste, ba Angela Davis edo bueno, ba beste kide batzuk itzena izen proposamen politiko hori hartzen due beraientzat eta hasten die garatzen ondoren hegoaldeko mugimendu feministan ba beste garapen bat edukidona, baina bueno, astapen hoitan eta ingurumari testu inguru hortan 1975en intzen emakume martxa bat Behobiatik Hendaiara eta bertan bertako mugimendu feministak elkartasunez, ba ordun regimen frankistak bost militante gerra kontseiluan epaitu eta fusilatu zitun eta giro hortan ba elkartasune adieraziz hegoaldeko herritarrei eta ba antolatu zu martxa bat eta bertan ba 1000 emakume bildu ziren eta hor bueno, ikusiko bideotxoan zatitxo hau eta gero kontatuko dizuet. Maite Idirinda eta euskeraz abestuzun ba nire amaren etxea nolabait euskera antifasismoa eta feminismoa ez uztartzeko helburukin
eta hori ba jasota du emaginen eta ekarri nahi izan dut gaurko plaza hontara. Eta pixkoat berandu xeo, ez? Eta ia pasako naiz mugimendu feministaren sorrera eta, ez, joanenga pixkoat soka hori, genealogia hori osatzen, Hego Euskal Herrin berandu xeo sortzen da mugimendu feminista, bueno, ba, Franco hilak, bueno, trantzizio politikoa etorri zenen, ba, bueno, 80ko urteetan, ba, askotariko taldek sortu zien bertan, ekologista, lesbianen kolektiboa, talde feministak, ikasleenak, ez, mugimendu bizi-bizi zean, eta genealogia bosatzeko, ba, erabaki nun, ba, inguru neuzken bi militantekidekin elkarrizketa pare bat izatea, ikusteko zein zen, orduko hartan zein zen, ea mugimendu feminista euskaraduna eta euskaltzale altzen, 80-80ko hamarkadetan, eta eraginik euki altzuen aurreko komunitate femeninoan izandako arrakalek, bai ez, bueno, hortarako elkartu nitzen, ba, bai Pilar Mendibilekin, Pilonekin, bera Donostiko eta Gipuzkoako emakumen asambleako militantea, eta lesbiana feministen kolektiboetan aritutakoa, eta bestalde batetik Maite Egiguren Golmaiorekin, ba, Zumaiako eta Zarauzko emakumen asambleetako kidea, bik ala bik feministak, euskaltzalek eta euskaradunek. Hortaz, errealitate hortatik aztertuko ondoren ba, orduko egoera zeintzen edo errealitatea zeintzen. Eta saiatu nahi 7 gakotan jasotzen. Bai, orduan galdera horri erantzunez, ba, nolakoa zen euskaltzalea eta euskaraduna altzen orduko mugimendu feminista. Ba, lehenengo gakoetako bat, ba, jaso dutena da, taldeen edo emakume asanbladen osaketa zela ardatz bat garrantzitsua da egoera soziolinguistikoari lotuta bazteola eta lehentasun kontua ere izan zela. Eta hemen ba, Pilonen eta atalontan joanen naiz beraien hitzak irakurtzen eta arilkatzen, ez? Bertan planteatzen, bueno, berak esandako hitz batzuk die, errezela dakat egiten dan irakurketan, bueno, ba, emakume asanbladakoak badirudi espainola ginela, eta hori ez da horrela. Mugimendu feminista osatu zen zegoen jendearekin. Zegoen jendea zen zegoena. Jende askok etzekin euskeraz eta jende askok bai. Nik gehiago lotzen dut lekuan lekuko euskalduntasun mailarekin, hau da, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan, Nafarroan sekulako aldeak zeuden. Eta sentsibilitate hori beti egonda mugimendu feministan. Baina kontua da hori etzegoela mugimenduen prioritateetan. Pero como tampoco estábamos las lesbianas, esaten dugu berak, ez? Eta Maitek dio, barne funtzionamenduaz, galdetuta, Zumaian eta Zarautzen beti inditugu bilerak euskeraz. Dena genekin euskeraz. Baina horeretan, Hernanin horko jendiak gehienek etzekiten euskeraz. Zona baino gehiago asanbladaren osaketa zen, eta asanblada horiek nork osatzen zituzten zen kontua. Bai asanbladetan, bai egizanen, edo bai aizanen. Hau da, beraiek azpimarratzen zuen, alde batetik, taldeak, euskaraduna baldin bazen taldea, adibidez Zumaian edo Zarautzen, ba, asanbladak euskaraz egiten zituzten. Baino horeretan ez. Bai, orduan, egoera soziolinguistikoak ere azpimarratzen zuen, eta hau bigarren ideia, egoera soziolinguistikoa zer ikusirik ez daukela gaur egungoarekin, eta garaiortako errealitate linguistikoaren isla izan zela mugimendua. Hau da, mugimendua ez zela jendartetik at zeon errealitate bat, baizik eta jendartaren parte zela, ez? Eta hemen azpimarratzen due, ba, oain dela 50 urte euskalgintzak ez zela oraingoa, nada era como antes, ez? Eta euskeraz, ba, askotan ere kostatzen zitzaiela, ba, euskeraz gauze pilo bat gaizki idazten ziela, zuzendu, kartela hartu, borratu, jarri, kendu, eta horre bazteola, baino horre elementu bat nik uste dut berreskuratzeko interesgarria dena eta da,
baina feminismotik euskeraz pentsatzen zinuen, euskeraz sortzen zen pentsamendu feminista, eta oroarrez, hau da, produkzio ideologikoa, ze azkenen bibliografia, gazteleraz, frantsesez, ingelesez jasotzen zen, eta orduan pentsamendua sortzea ere ba, erderaz sortzen zen, naiz eta ba, eta hori adibidez Maitek ere aipatuko du ondoren, baina naiz eta ondoren ba, adibidez ba, testu baten eztabaida Zumaian edo Zarautzen euskeraz egiten zen, baina testu hori gazteleraz zen sortue. Hau da, produkzio ideologiko hori gaztelera sortzen zen, naiz eta orain bai adibidez, ba, kartelak, testuak, ba, elebidunak izaten ziela gehienetan, naiz eta ba, adibidez Pilonek aipatzen zen, kanpainan bate indu euskeraz, eta hori da, hau. Kartel hori euskeraz bakarrik atea zuen lesbiana feministen kolektiboak. Eta hori hirugarren ideia, ez? Pentsamendu feminista nagusiki gazteleraz sortzen zela, naiz eta hori bai azpimarratuko nuke herrietan ere sortzen zen pentsamendu feminista, esan edo eztabaidetan ere sortzen zen pentsamendu feminista, eta hori lekuan leku eta egoera soziolinguistikoan arabera ba, aldatu egiten zen. Eta hemen Maitek aipatzen dio, ba, nola bera 1979 hasi zela Zumaiako asanbladan, eta berak planteatzen dio beste elementu bat ekartzen dio, ez? Herri euskaldun batetik emakume guztingan aiatu nahi du, eta orduan euskera argi zeukean gaztelera utzen etziela iristen, baina euskera utzen ez dare. Ez? Horregatik nola ba, bi hizkuntzekin nola jolasten zuen aipatzen dio ba, itzartze hontan, eta hemen ba, adibide bezala ekarri dut adibidez ba, Euskal Herriko lehenengo jardunaldi feministetako kartela, orduan Euskadiko emakume lehenengo topaketak izan ziela 1977, eta ba, ba, hiru hizkuntzetan dago adibidez kartela, naiz eta ondoren ponentziak nagusiki gazteleraz jasotzen zien. Laugarrenkako bat da, lan asko egin dugu itzultzen, eta hori behin da berriz errepikatzen den, hau da, itzulpenarena izan da ba, tresna bat erabili dena mugimendun asko, ez, eta ba, bai, kasu honetan, ba, bi militantekidek ba, lan asko indue bakoitze bere ingurunez, baino itzultzen. Beste gako bat, eta garrantzitsu iruditzen zaitena da, orduan euskeraz jardutea autu politiko eta kontziente bat zen, eta gaur egun ere bai. Bai, hau da, hori ez da aldatu. Eta hemen Maitek aipatzen dio, ez, ba, beraien nola itzulpen lan hori asko egiten zuen, baina euskara erabiltzeko autuari lotuta argigarria den ba, baieztapen bat planteatu zuen, eta da euskararen erabilera bazela taldetan zegoen euskaltzale feministen autua eta almenaren araberakoa, eta ez hainbeste mugimenduarena. Ondoren ikusiko 21. mendean gaur egun hori aldatu dela esango nuke. Baina, bueno, beste gako bat. Beste mugimendukin konparatuta, mugimendu feminista nolakoa zen. Eta hau argita garbi aipatzen zitean, ez zela beste mugimendu baino, ez? Erdaldunegoa. Eta hemen, ba, hor daukezuen aipu hori, eta hau ekarri dut, bo, artxiboan, emagineko artxiboan ikusten egon eizela, eta iruditzen zait ez dakiu ze urtetakoa den, baina bueno, ikusteko orduan ere, 80 eta 90-eko hamarkadetan euskaltzale feministak eta euskara bagin haudela mugimenduan eragiten, eta feminismo eta euskara aurrera, eta ez dakiu zei hartzen duen hemen, bigarren hontan, ez, baina Altsasuko feministak egindako pankarta bat da.
Eta bueno, ba ja atal honekin bukatzeko erreferenten inguruan galdetuta, bueno, argiki adierazten dute emakume feminista zarragoak, ez? Asambleetan zeudenak oizien gure erreferentek. Baina bueno, ba bik euskaltzalek, euskaradunek eta feministak ikastolan ikasitakoak, bai? Eta ordun galdetu nioan ea ba beraien maistrek izan zien beraientzat erreferenteak eta eta bueno, bai jaso dut, ba baietz modu baten edo besten baietz, ez? Eta Maitek adiez aipatzen du ba nola bere ama, ez? Eta bere izebak ikastolen mugimendun ba aldundu intziela, ez? Eta ja etziela izan beraien generazioko emakumeak bezalakoak. Eta egia da hau dela errealitate bat, ez? Ba, ba oso zehatza, baino ba soka hori eon, ba eon litekeela. Eta ja pasako naiz azkeneko zatira, eta ja aspertzen nahiko zatea. Hemen itzein da itzein nahi nez. Baina, bueno, nola ari gara edo nondik segiko dugu. Bai, galdera oin txanda da oaingoa, eta saiatuko naiz ba, motxen motxen iten hortarako hau da, egungo praktika feministak eta euskara ardatz hartuta itzein dut edo, bueno, ba, galdera hauen bueltan jardun naiz hainbat kide feministekin, herrialde ezberdinetakoak, probintzia ezberdinetakoak, eta joango naiz batez ere ba, ikusita denbora eta lehenengo eta azkeneko bi galderetan jarriko dut arreta gehiago, beste ba, tertuli baten o aukere izan egue itzeiteko, baino bai hemen lehen aipatu ditotenak, ba, bai Zurineri bera gazteiztarra, Amar Kolektibo Feminista Antiarrazistako kidea, Koni, Luciana, Amaia eta Katxalinen hitzek jaso ditot, eta lehenengo galdera da. Uste dozo Euskal Herriko mugimendu feministan praktika kontziente bat badagoela euskeraz jarduteko mugimendu bezala. Eta oroar, jaso hemen jaso dutena da baietz. Baietz, badaola praktika kontziente bat, ez dakit hainbeste mugimendu bezala autu kontsensuatu eta zabal bat, baina bai badaola praktika bat, Katxalinek adibidez aipatzen du, bere ustez, 2015-etik aurrea, ba, emakume mundu martxan altzoan, ez, sortu zen, ba, nolabait, ba, jatorri ezberdinetako kideak mugimenduan aliantza bat egon zen jatorri ezberdinetako kide feministekin, eta horrek bultzatu zula ere ba, ba, nolabait euskerari garrantzia ematea eta bitartekoak sortzea euskaradune etzen horrek ba, militatu alizateko, eta hor esperimentazio bide bat iriki zen, eta berak aipatzen do, ba, nolabait legitimitatea lortu dugula euskaltzaleok eta euskaradunok mugimenduan hainbat planteamendu eta proposamen itzeko. Zurinek planteatzen do, autu bat existitzen dela, baino behar bada ez dela esperimentazio bide bat iriki dela, baino falta zaiula nolabait autu politiko bat dela azaltzea. Zergatik feministok Euskal Herrian euskerari lehentasuna eman nahi diogun, eta zer ikusia duen horrek ertzekin. Hau da, lotura oikitzea behar bada falta dela. Eta Lucianak aipatzen zien, ez? Hay una práctica, pero no ha sido socializada con las otras compañeras y es necesario abrir el debate, hau da. Aurrea begira lana badaola eta erronkak baditugula honen ingurun. Beste alde batetik Amaiak ekartzen dio beste elementu berri bat, eta da eremu nazionaletan feminismoa non koordinatzen ga batzarroietan, jardunaldietan, modu batzuk, metodo batzuk daude, hizkuntzaren kudeaketari lotuta ere, ba, hor nabarigoa dela euskararekiko apustu, dio berak, eta berak adibidez Iruñean, gaur egun, oraindik ere, ba, antolaketa markoetan euskaraz jardutea, ba, kosta egiten dela.
Naiz eta diskurtsoa lelo edo euskarri aldetik ba asko zaintzen den, ez? Publikoari, publiko eremu publikoareko saltori ba asko zaintzen den eta ze aldagaik eragin duen galdetuta eta zergatik, ez? Nolabait pasatuga izatea euskaltzale feministen autu eta aukeren edo almenen araberako ba lanitzeko era hortatik mugimendu bezala autu bat itea hor zerk eragindo eta hor atera die ba hainbat elementu atera die baino bai azpimarratzen da ba hoi ba zilegitasun eta aitortza lortzearena feministak euskal gintza mundun ere alduntzeko eta baita ere mugimendu feministan barrenen hor bi aldetatik izan dela beste alde batetik ere planteatzen da ba adiez Zurinek aipatzen da joa mugimenduaren giar indartsua Gipuzkoan egon dela bere ustez azkenengo urteetan eta ba euskalduna ba euskaradun militante eta euskaltzale feminista gehiago egonganez ba horrek behar bada hor hasirien esperimentazio hoiek ba beste leku batzutara, ez? Eraman diela eta hori ere bai ba kontutan hartzeko. Gero Maitek ekartzen dio beste elementu bat eta da ba euskarazko adibidez komunikabideak sortzea eta horrek eragin dola eta baita ere, bueno, ba bertsogintzan eman den hau da kulturgintzan eta feminismoan eman dien ba aurrera pauso hoiek edo egin den lan horrek ere ba eragine izan dola. Aipatzen da lanabesei lotuta ba ondorioetan behar aipatuko ditut eta bai gatazkak ze tentsio daude hau da azkenen beharrezkoa da kide feministen arten paktu edo akordio bat egotea eta borondate politikoa egotea hola funtzionatzeko bai hainbat metodo ba xuxurlariena pinganilloena euskara klase autogestionatuk emateana edo euskara ikasten ari den kide feminista bat jartzea euskaraz irakurtzen ba guk ere iruditegi berrik sortzen joateko ez euskara puro bat daukena adibidez ez hori adibidez Zurin eta Gasteizen ba hori esperimentatzen ari dira bueno baina hor ba tentsioak eta gatazkak eon badaude. Eta hemen adibide bat ekarriko dizuet, beste gabe irakurtzeko eta reflexionatzeko, pentsatzeko, ze honek askotako eman dezake batez ere aurrea behide honei lotuta ze erronka ditun ikusteko. Eta hau da, iazko larru eguna da, Zumaian antolatzen den egun bat, eta bertako herri kolektiboek aukera izaten dute txosna edo tabernatxo bai hartzeko. Eta bertan, baldintza batzuk bete behar die, horra ipatzen da ez, ez eukitzea zeharik, zorrik ez eukitzea, irabazi asmori gabeko elkarte batez izatea, urte osoan zehar aritzen den kolektiboa izatea, adin txikikoak ez jartzea, alkola saltzen, eta euskeraz hitz egitea. Bai? Eta kasu honetan Malen Etxea da bertako emakume migratuen kolektiboa, batez ere etxeko langileak die, asko interna daudenak, eta beraiek salatu zuen publikoki nola beraiek denak betetzen zituzten bat izan ezik, bai, euskeraz hitz egitea izan ezik. Eta bertan ez, aipatzen da, ba, nola egia da, elkarte bat oso dinamikoa da, ekintza pile bat egiten ditu, eta salatu zuen ba, diskriminazio, zuzeneko diskriminazio bat jaso zutela, eta bere ikuspegitik honek etzula laguntzen herri honen parte sentiarazten. Eta hau ekarri dut, ba ikusteko gatazkak egon badaudela eta baditugula eta hauei aterabidea ematen berpentsatzeko alegine etengabe nahi gala feminismoan eta hitz egiten dugunean zapalkuntza hirukoitzaz edo intersekzionalitateaz gatazketatik pasatzen diela gure eguneroko bizitzan
gatazka pile bat ditugu, baino pentsatzen ari ganen ere borroka eta zea estrategikoak ere, ba, ok, gure egunerokotasunean topatzen ditugun gatazkak die eta hau mugimenduan ditugunak ere. Orduan, bueno, ba, hau hemen uzten dut, ba, lantzeko gai bada, baina igual ba, beste baten tailer bat inegu eta landuko. Eta bueno, azkeneko galdera eta aurrerantzen zer. Habe, mugimendu feminista segidezan euskeran aldeko sujetu izaten zein erronka ditu. Eta ba, azpimarratzen dienak die alde batetik ba, hartu daula tarte bat, pixkoat ez teorizatzeko, oza, praktikan itxena igan esperimentazionek eukidezan base bat adostue. Bai, mugimenduko kide guztien artean adostue, itzein eta eztabaidatue. Hori ikusten da erronka nagusi bezala. Eta beste alde batetik ebai, eta hau konik botazien da, iruditzen zait erronka polit bat jartzen diula ere, mai gainen, tendríamos tú ahí con el euskera buscar palabras que signifiquen un euskera que acoge, que acoja. Y las migradas tenemos que hacer otras reflexiones de cómo nos acercamos, cómo nos comprometemos. El hecho quizá no lo vamos a aprender, no significa que pongamos una barrera en esta historia, en este pueblo que ya ahora es nuestro hogar, porque el significado de una lengua, está bueno, jarraitzen do, ez? Baino, hau da, nolabait, hizkuntzak errealitateak sortzen balin baditu, guk errealitatea moldatuta ere hizkuntzak moldatu behar ditugu, ez? Eta hor, bueno, ba, euskera bat ke akoja, zer da hori, bai? Baino, nik uste dut ere, euskalgintzan horren ingurun asko aidela ausnartzen, asko aidela pentsatzen, eta iruditzen zait, ba, gure sare, ez, sare feministan ere, ba, horren ingurun gogoetatzen aiga. Eta beste elementu bat, eta ja bukatzet puntu honekin, beste elementu bat da, nola hurbiltzen gan hizkuntza batera. Nondik eta nola. Eta hori adibidez konik ekartzen diu itzokin, hau da, esaten du, neri askotan galdetu ditea, jo, ez epena ez dakizola euskaz, ulertu beharko zineke euskaz itzaiten nahi naizenen, eta berak esaten zin, nik hori ulertzen dut, ulertu dezaket, baina inorretzait etorri esatea, jo, ekonita, zeatik ba ez oz euskara ikasi? Zerk zaildu dizu euskara ikastea? Zergatik jarri behar izan dituzu zure bizin beste lehentasun batzuk eta ez hori? Ez hau da, berak planteatzen zien nondik jotzen duen hizkuntza batera ere ba, garrantzitsua dela. Eta hor, adiez berak esaten zien, gure egoeran ere, ba, kide askok, beraien jatorrizko hizkuntzak galdu zitun, galdu arazi zizkioten ez, eta bera planteatzei bera El Salvadorrekoa da jaiotzez. Esatezin, y mucho más, ez? Y con todo el cariño y la apuesta que para mí significa mantener una lengua, mucho más que a nosotras que nos quitaron nuestra lengua, el náhuatl. La colonización barrió con nuestros idiomas que eran maneras de sentir y de reflexionar sobre la vida, la naturaleza y sobre, bueno, todo. ¿Cómo no vamos a defender eso? Pero yo, a no desilusionarnos, a seguir avanzando, pero estamos en mínimos. Hay mucho, mucho, mucho para hacer. Ez planteatzen zian berak. Beste elementu berri bat ere, ba, hizkuntzaren euskera eta feminismoa zai gala, ba, beste hizkuntza ez hegemonikoak ere daudenak gure herrin, nola ze elkarkidetza, ze bizikidetza dago, badago, ez dago? Bueno, ba, beste hainbat galdera. Eta bukatzeko, amar puntuta, baina igual bost izanen dia, ondorioak. Bueno, hindu ibilbide bat, genealogia bat, komunitate femeninotik feministarantz, salto bat hindu, gaur egun mugimendu feministan ditugun hainbat eztabaida, hainbat erronka ere mai gaineratu ditu, eta, bueno, ba, labur bilduz, ze esan oain, ez, hau dena esan ondoren.
Bueno, alde batetik. Historia askoz ez, jositako genealogia honek argi adierazten diula emakumeek Euskal Herrin, bai sexu genero zapalkuntzan aurka lerratzeko askotariko bitartekoak eta moduk erabili ditugula, hoien arten hizkuntza izan da nagusienetako bat eta arten euskera, hori argi. Bestalde batetik euskeraren eta euskal kulturaren transmisioan lan handi bat inda hemen, herrigintzan lan handi bat inda eta bereziki hor emakumo sujetu aktiboak izanga. Eta bertan etenak ehondien arren, ez, eta hor adibidez, ba frankismoan oso argi da, ez, etenaldi bat ehonda eta hor ere nola askotan emakumeekiko jazarpena handigoa izan da, ez, askotan gakotzat jotzen gintuztelako hizkuntza eta kulturaren gordetzen lanetan eta transmisioan hortaz ez du asko sakondu, baina hori ere nik uste dut etenaldi hoitan garrantzitsua izan dela ere emakumeen aurka ko jazarpenean hizkuntzaren aldagaiak eukido bere leku, eta askotan gure etxetan ikusi besteik ez dau, ez? Ba, igual gure amak euskera galdu du eta gure osabek ez, eta nahi arrebak zien. Eta hori elementuek hor daude. Mugimendu feministari lotuta eta feminismoari urteetan erdedaz pentsatu eta sortu da feminismoa Euskal Herrin, hala ere, eta edo naiz eta iritzen zait garrantzitsua dela aipatzea, euskeraz ere pentsatu da, eztabaidatu da, hitzein da, idatzi da, itzuli da, ba, eta hori zerk albidetu do, eta hori horrek hoi albidetu do batez ere mugimendu feministak izan duen ezaugarri nagusi baten gure herrin. Eta da oso herritarra izan dela mugimendu bat, oso herritarra eta oso deszentralizatu. Hau da, herri txiki, handi, iritan, ehondi emakume asambladak, ehondi talde feministak, martxoazortzi honetan eta aurrekotan ikusi besteik ez dau, egon dela eta historikoki mugimendu ezaugarri bat izan da deszentralizazioaren. Eta nik uste dut horrek albidetu dola euskeraz jardutea feministak mugimenduan. Ze behar bada beste mugimendu batzuekin ez da hori hainbeste pasa. Eta adibidez LGTBI mugimenduarekin asko zergaldunagoa izan den mugimendu bat izan da, askoz klandestinoagoa izan da ere, baino asko zentralistagoa hirietan egon da, eta hori askoz erdaldunegoa izan den mugimendu bat izan da. Eta hori, bueno, aztertzeko beste zea bat da, baino, bueno, hori ere hor. Hirugarren ondorio bat, bada, ba, 80 eta 80-ko hamarkadetan, ba, nolabait euskerari lehentasuna ematearen autu hori, ba, bertako euskaltzale feministen kontue balin batzen edo zeon almenana, pasatu gala mugimendu bezala apustu bat itea. Eta behintzat praktika bat eta esperimentazio bati bide ematea. Eta hori ere iruditzen zait lan bati esker lortu dela. Hor aipatu die arrazo bezberdinek, ba, sormenezko kulturan emakume feministekin dako ekarpena, mugimendun zeuden euskaldun eta euskaltzaleak alduntzea, euskela ulertzen duen gero eta herritar gehiago edotea, mugimenduaren hegemonia zurineko ladio gipuzkoarra izatea, hau da, baino baita ere iruditzen zait, eta hor etxe alde egingo dut, baino iruditzen zait bilgune feministan sorrera gako bat izan dela Euskal Herrin euskalgintza eta mugimendua euskalduntze prozesuan sustatze eta xixatze lan handia indula militanteok, baita ere emakume mundu martxan inden prozesuak anizasunaren kudeak eta kontziente bat ilotuta azkeneko urtetan izan dela garrantzitsue, eta nik uste dut gaur egun eta horri gehitzen zaio azkeneko urteta, baina urte gutxitan, ez, oso berrik dien, babai, lisipe, eskafandra, katakrak, genealogia feministen liburu bat eukitzea euskeraz mugimendu ningurun, ba, oso garrantzitsue dela, ezinbesteko zoru bat dela gaur egun pentsatzen segidezagun euskeraz, eta pentsamendu feminista sortzea euskeraz eta euskeratik, ez, eta hor, ba, garrantzitsue, oso garrantzitsue izan da, indun lana.
laugarren elementu bat bada nolabait hartutako bide hontan, ez? Inberdula ba erronka berri batzuk ditugula mai gainen, gaur egun ba martxa 8ri beidatzea besteik ez dago, ba hor sor, ez, mugimendu feminista an, osea, irutzen zait ertzak pixkoat igual lehundu diela, ez asko, baina pixkoat bai, eta erdigune hortan askotariko emakumeak gaudela, gero eta naiz eta posizio sozial ezberdinetakoak izan, ba, azkenen eta zapalkuntza ezberdinek ez elkargurutzeatzen gaituzten, ba, guzti horiek sentitzea aizpatasun bat lortu behar dugula, borroken arteko ez mailakatze bat eta sentitzea, ba, bai jendarte kapitalista edo patriarkal, kolonial, arrazista, monokulturista, ez guzti horien kontra gaudenez, ba, sentitzea aizpatasun hori eta ez mailakatzea, hori lehen erronka batzen eta gaur egun ere, ez, hau da, zapalkuntz, ez mailakatzearena askotan gure egunerokotasunean hor gaude, zuain honek zapaltzen augei, honek gutxio eta hor, ba, tentsio hortan eta beste alde batetik iruditzen zait interesgarria den beste ideia bat eta hau da lotzearena, hau da euskalduntzea ezin dula mugatu eta hoi asko aizatea planteatzen hizkuntzaren kudeaketara edo elkar ulertu gaitezen bitartekoak sortzea bakarrik, euskera lotu behar dula eta hau guztin ardura da, baino ez komunikazio zubi batekin bakarrik, baizik eta sormenezko kulturakin, ertzekin, aldaketan nahiekin, askatasunekin, eta gaur Mirenekin autobusen heldu nitzela aipatzen zien, eta afektibitatearekin, hau da, zerekin lotu eta nola gonbidatzen ditugun besteak ere euskerara lotzea garrantzitsua dela, ez? Eta feminismotik iruditza zait hor ba, erronka badula esperimentazio bat itxena ega eta gure eguneroko bizitzetan nik uste dut neurri txiki baten ere hoi aplikatzen nahi gala, baino hor ba, erronka bat badugula. Eta beste elementu bat eta aztu gabe esan nahi nun garrantzitsua dela ere mugimendu feministan euskaltzaleak egotea. Aurrekoan aipatzen zien lagun batek lan egiten dona Donostin bagera elkartean, eta esatez jo, martxoa behatzin, terri zitzaizkien, pare bat hiru andre esanez, martxoa 8ko mobilizazioan gaztelera pila bat aituzula eta berroin nola ziteken posible. Kejatzea. Eta esan ziola, bueno, bat, mugimendu feministan ardura ez da bertako manifestaziora joan dien guztin euskalduntze prozesua eta bat eta beste, baina bi, non zin jautean asanbladetan? Antolakuntza neontzatea, non neontzatea, ez? Eta ordu nik uste dut hori ere garrantzitsua dela, hau da euskaltzaleak eta feministak mugimenduan parte hartzea. Hori ezinbestekoa da lan honekin aurrea jarraitzeko. Beste elementu bat eta ondorio bandikatea dutena eta batez ere bai Konirekin eta bai Luzianarekin hitzeiteko ordun bada, joe, askotan ba, gaur egun da on hizkuntza politika neoliberala salatzeaz gain iruditzen zait feminismotik ba eskatu behar ditugula euskalduntzerako bitarteko doakoak eta publikoak. Eta hori feminismoaren, mugimenduaren aldarrikapen bat izan beharko luke aurrera begira, batez ere euskalduntzea ez delako bakarrik ideologikoa, klase kontu ere badelako gaur egun gure herrin, ordun hori berreskuratzen garrantzia. Eta beste elementu bat, eta lehen esan dutenari lotuta, ez? Azkenen, nondik gerturatzen gan, nondik gonbidatzen ditun gure kideak gerturatzea euskerara, ba horrek ezinbesten eskatzen diuna da gure kideak parez pare behitzea, gai izatea ikuitzeko, gai izatea gure egunerokotasunen gure gorputzak nahazteko. Ze bestela nik ze, ez? Hau da, nik ze esigitu, ze eskatu, ze proposatu behar dut ez bali manaiz gai pareko ikusteko eta elkarrekin sortu dezakegula
pentsatzeko, ez? Eta horrek ezinbesten eskatzen dizkio aliantza berrikitea. Eta gure jarrera arrazistak eta aurreiritzik berplanteatzea. Eta ia bukatzeko, bai iruditzen zait, eta hori ez, galdera hori planteatzen dut, baino erronka berrik ditu mai gainen, eta dudik gabe, feminismoa eta euskera, erronka berrik dauzku, zel, feminismoa lortu du ikaragarrizko aktibaziorako gaitasune gure herrin, baino hor erronka berri batzuk ere planteatzen dizkio anistasunaren kudeak eta kontziente bati lotuta, bai hizkuntza, bai kultura, bai beste hainbat elementu ingurun. Orduan, zorionez ni oso baikorra naiz, eta iruditzen zait gero eta mugimendu aberatsago eta anitzagoa dugula, eta ari gala, ez diogula ausartak izaten ari gala, eta bide hortan seitu behar dula, batzutan erren, beste batzutan airosogo, ateakoa, baino segitu behar dugula, ez? Eta hauxe izan danik gaur zuekin partekatzeko neukena, elementu batzuk gelditu die, beste batzutan gehiegi pasa naiz, baino, bueno, oain tarte bat eukiko, pentsatze galderetarako, eta hauxe, ba, eskerrik asko horreoteatik entzuten, eta hauxe, mila eskerrik.